oinarri gara. Hilabete pasada etxetik atera ezinik. Haur eta neraben jarrera izugarria da. Eta laizter, baldintza duinetan irtetzea ahalbideratzen badigute, ospatu beharra dukagu. Aldi berean, gure aldarrikapenak zabaldu nahi ditugu. Haurtzaroa ikusgai bihurtu beharra dago. Haur eta nerabe etorkizuna izateaz gain, orain ere badira. Naturaren presentzia ezinbestekoa da haurtzaro eta gaztaro osasuntsu baten garapenerako. Haur eta gazteek herri eta hirietan kale hartu behar dute. Haur eta neraben eskola mundua delako. Erosketak egitera joatea nahikoa estelako. Korrika egin eta arnasa hartzeko beharra dutelako. Leku itxietan sartzea estelako konponbidea. Hau guztiagatik, Apirilaren 26an, igandea 12etan. txalozaparrada entzungo da, Euskal Herri osoan. Haurrek izugarrizko jarrera erakutsi dutelako, Ateratzeko aukera ospatzeko. Ateratzeko baldintza duinak aldarrikatzeko. Eta haurretan eraben hitza bideratzea aldarrikatu behar dugulako. gora haurtzaro. Gora urtzaroa! Gora urtzaroa! Gora haurtzaroa! Gora haurtzaroa! Gora haurtzaroa!